Ahotsak.eus proiektuan jasotako ondarea, adinekoen zein gazteen testigantzak ikastetxetara eramatea da webgunearen helburua. Orain arte, 150 bideo fitxa inguru prestatu ditugu. Batzuk gaikako bideoak dira, fitxa pedagogikoak, eta besteak berriz kanta eta jolasak. Gaikako bideoak lehen hezkuntzan eta DBH-en erabiltzeko dira. Mailaka, gaika eta ikasgaika daude sailkatuta, irakasleak nahi duena erraz aurki dezan. Bideoek fitxa didaktikoa dute, lanketa proposamenekin. EIMARako prestatu ditugun bideoek gida didaktikoa ere badute. Kanta eta jolasak berriz, haur hezkuntzan eta lehen hezkuntzan erabiltzeko dira. 50 baino gehiago ditugu jasota.